Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Hor prestatu behar dugu udare eta intxauropi. Badakizue beti zerrian halako baztanen prestatzen dugula errezeta errexak eta gaur ere hala izan behar da. Udako baratzea, klima, laborantza, elikadura eta nutriziori buruzko politikak bir lerrokatu eta uztartu beharko ziren. Hor prestatu behar dugu udare eta intxauropila. Zalako, udareak dugu hemen, limoizuko erabiliko dugu, azukre beltza, intxaurrak, gurina pixka bat eta maizena. Horren hasiko gara xuritzen udareak. Eta jarriko dugu laminetan limoizukoarekin mazeratzen. Horrela, tren limoren zukoarekin guztiko dugu. Orain hasiko dugu lauko jara da azukre beltza.
irina maizenaren koilara bat. Eginen hasiko dugu. Eta udareari egituko dugu gainetik. Eta gero nahasiko dugu. Horrela, ongi guztita dena. Eta orain jarriko dugu molde batean masa kebrada pixka bat. Hartuko dugu pixka bat. Gero karnera sartzeko pixka tapa bezala egiteko. Egiten dugu pixka bat ezaunpetzeko masa. Ekin zitza batzuk. Gaina, udare jarriko dugu gainetik. Zaren sobratzen den masakin nahi dugu barrura tapa gize. Puntxar batzuk botako dugu. Koilara bat azukre, beltza. Mantekila koilara bat edo. Ere pixkatuta gainetik. Hausia, sartuko dugu labera. Ja prest.
Dagoeneko bidetu bat dut pixka bat, bai, egin dago. Eta, esan duzuen bezala, holako itxura lortu dugu. Mentxe dugu udare eta intxauro pila, erraza eta gozoa. Mailara ateratzen dugunean laguntzen aldiogu izuzki pixka batekin, edo xantillin eta pixka batekin, edo kremakin. Eta, sasoiatik kanpo udareak erabili beharrean ere, erabiltzen aldire aranak, edo pikuak, edo... Beraz, uste duzen bezala, aukera honitz platero prestatzeko. Udare eta intxaurro pila osagaiak: ore hautsi xafla bat, 2 kollarakada limoi-ur, udare, 40 gramo azukre beltz, 100 gramo maizena, intxaur eskudakada bat, kollarakada bat gurin.